Kaixo, ongi etorri ikusentzule guztiok Lezamako finaletatik. Lezamako txapelketak 76. ekitaldia bete du aurten eta gaur finalak izango dira gazte mailan eta elite mailan edo lehen mailan. Gazte mailako protagonistak hortxe ari dira frontoian eskuak berotzen eta izenak pantailan dituzue. Julen Armaolea eta Hugo Figueroa alde batetik, Iker Izagirre eta Aratz Ormaetxea bestetik. Denak klub berekoak, naiz eta Gipuzkoarrak eta Nafarrak tartean izan. Gurekin dago aditu lanetan, Txaber Zabala, pelotari ohia eta gaur egun epaile lanetan dabilena. Ongi etorri, Txaber. Bai. Bueno, itxura baten partidu parekatua izan daiteke lehenengo hau, gero lehen mailakoak ere itxura berbera daukala esango nuke, baina itzein desango lehenengo honetaz, ze iruditzen zaizu? Zuk esan duzuna, ezta? Nik uste dut, finala da, beti esaten dugun moduan, baina printzipioz euren ibilbidea, txapelketako ibilbidea ikusita, baliteke final, erakargarri ikustea. Pelotarien aurkezpena egingo dugu, Julen Armaolea duzu hori, aurrelari gorria, Zumarragakoa, 20 urte metro bat 75 zentimetro 71 kilo, eta lehenengo partidu honetan arituko direnen artean, zaharrena. Hau asko esatea da, 20 urteko mutil baten inguruan, baina egia da, bera dela zaharrena. Eta bere atzelaria, Armaolea, Figueroa, beharingoa da, Lizarra ondoko herri txiki batekoa, 18 urte ditu, metro bat eta 87 zentimetro, 79 kilo. Patxi Ruiz, hainbat urtetan profesional mailan ibilitakoaren iloba da. Iker Izagirre, aurrelari urdina, Elgoibartarra, Gipuzkoarra, 18 urte honek ere, metro bat 75 zentimetro, 70 kilo. Eta bere atzelaria, laster iruditan ikusteko modurik daukagun, Bergarakoa dugu, Aratz Ormaetxea hain zuzen ere, 18 urte ditu, metro bat eta 83 zentimetro, 76 kilo. Aratz Ormaetxea. Hauxe. Bergarako mutila. Aurten, besteak beste, aretako txapelketa irabazi du, orain aste batzuk. Aretakoa, Aimar Igoarekin. Horiek dira, lehenengo partidu honetan, arituko direnak. Zuk esan da moduen, Pedro Mari, esan guretzu da, ezta? Laurek, klub berdineko pelotariak, eta ikusten da hemen, badauzela klub batzuk, ongi lanean ari direla, eta pizkanaka, pelotariek afizionau mailatan eta profesional mailatara ere, heltzen ari direnak. Bai. Eta horietako bat, Lazkaoko klub hori da. Ia Euskal Herriko selekzioa dela ematen du. Bai. Gipuzkoa mailan ikustote potentenetariko bat izango dala, dudabarik, eta ikusiko dugu gaur, euren arteko norgehiagokan, aber zer gertatzen den, baina esan dugun moduan. Printzipioz partidu irekia ikusteko aukera izango dugula uste dut, eta gozatzeko pixka bat eurekin bebai. Pelotaria berotzen ari dira, jentea pelotalikura sartzen, eta laizter izango ditugu, hasierako aurkezpen hori egiten, lau pelotariak epaileekin, txistularia lagun dutela, eta aurtengo berrikuntza zera da. Bertsolari batek bertsoz aurkeztuko dituela lau protagonistak.
Ez dago txistularia, epaileak ere bai. Hortxe. Gazte mailan arituko diren lau mutilak. Eta hor dator Arkaitz Estibaliz bertsolaria, ea zer kantatzen digun bertso honetan. Klub berberera behintzat bai. Bai, berak esan duen moduen, ez da? Bakozak bere etxera eramatea guzingo dau, klubora barik, baina, bueno, behintzet klubarentzako posgarri da, lau pelotariak bertakoak izen da, eta ikusiko dugu aber orain partidua. Sarrera behintzet berezi izan da, nik ez dakit inoiz sarrera moduen bertsolaririk ikusi duten, pelotan sier bai, gero bertso pilotan eta egoten da olako oitural bat, baina sarrera moduen behintzat berezie, da ber, orain partido ona ikusten dugun, eta berezi bada, hobeto. Bai, berrikuntzak egin beharra dago hemen, aldan neurria behintzat, eta neurriti pasatu gabe. Bertso ederra kantatu digu Arkaitz Estibalezek, eta ea antzerakoa den hauek eskaintzen diguten partidua ere. Sarreran esan dizuegu, aurtengoa 76. txapelketa dela. Eta errez esaten da, baina 76 urtetan makina batek egin dute lan, urtero aldenik eta txapelketarik onena egiteko. Epaileak hasteko agindua eman dio Armaoleari, eta hortxe doa Zumarragakoa lehenengo sakea egitera. Sake luzea, Aidez erantzun dio Izagirre. Ormaetxea. Figueroa. Ormaetxea orain honetan eskarrera etorri zaio pelota. Figueroa astintzeko aukera dauka, baita astindu ere. Botea 7 inguruan egin du, 10-etik eraman Ormaetxeak. Berriro Figueroa. Ormaetxeak jaso. Armaoleak laguntzea erabaki du. Eta gora joan zaio
Aratz Ormaetxea Bergararrari. Bai, bueno, lehen tanto hau ikusi da, ezta? Atzelarien arteko norgehiako gai egon da, eta nire ustez behintzet pelota egokia maila honetan jolasteko, ez da pelota larregirik, ez da motela ere, eta printzipioz lehen atera duten pelota hau, pelota egokia frontoi honetarako, hemen ibiltzeko. Armauleak egingo du bigarren sakea ere. Ordoa. Luze, marratik gertu, baina barruan izan da. Atzera. Armauleak berak. Figueroa. Figueroa berriro ere. Esker Ormarantz. Armaolea. Ez dute arriskurik nahi aurrean. Ez, printzipioz, Orain haide sartzea erabaki du Zumarragakoak. ondo izaten da, ez da, finaletan eta olako partidu garrantzitsuetan lehenengo tantoak apurbet lusatzie izerditen azteko eta gorpuza ondo berotzeko, da nik uste dut apurbet arriskua handiak hartu barik, horretan da bitzesela apurbet lusatzen, eta esan duguna bebai, pelotak laguntzen dau, ez da larregiko pelotea, eta partido aurrera joan ala ikusiko dugu. Hori kanpora doa, bai. Eskerkada ederra izan da, Figueroak jo duena, baina gehiegi zabaldu du eta kontrakantxan egin du jagia. Hor ikus dezakezue berriro, gozatu du, baina zabalera joan zaio. Apurra barrurago izan balitz, tanto izango zen, hor pelota berehala sartzen delako jente artera. Bai, inoz hemen esan dugu ezta, berezia dala, kontrakantxa hau, apurtxu bet iztutxu edala. Beste alde batetik, publikoentzako oso ondo dau, pelotaren gainean dau eta asko bizi da pelota hemen, baina kontrakantxa apurtxu bet iztua da, da zuk esan da moduen, Pedro Mari, barruan izango bazan, seguramente kolpea botateripe zuen izango. Bana, markagailua. Izagirren sakea. Figueroak ondo jaso du. Atzera Ormaetxeak. Figueroa, amarretik. Bi hormetara oso ondo Izagirrek. Pikain. Eta hemen Ormabikoari gurpila eman ezkero, pelota ziztu bizian ateratzen da. Bai, ontsi bertan esan dugun moduan kontrakantxa gitxi duela ikusita, eskerreko paretak tira egiten dau, pelota asko, da gero gainera kontrakantxa gitxi izan da, alanda guztiz, aurkaria horma kontran harrapau dau, eta oso ondo ikusi du jokaldia botateko aukera zuela. Ondo botatakoa. Horrek ez zuen esebez, pelota hori eskumako sakea zen, bederatzera etorri da pelota, baina hori atzelari gorriak galdutako tzat eman aldugu. Horrek ikusten da. Figueroa galdutako tzat. Bai, horrek ikusten da, ez zuen esebez. Da, bueno. Bizkanaka, ia partidua sartzen azten diren. Izagirrek aterako du. Hortxe doa. Sake luzea. Eta Figueroak eraman. Atzera Ormaetxeak. Hori bai. Figueroak utz. Hori bai ondo gozatutakoa. Atzelariak frontixan gerrian emon, frontix erdian emon, da saspian aurretik bote egin, da eskerrera oso ondo arrima du pelota. Hori bai izan da pelotaka da ona eta tanto ederra. Ormaetxeak egindako tzat kontatu behar da hori. Zalantzarik gabe.
Izagirren sakea, eta utz Figueroak. Estabil, bat ere txukun gaur Hugo Figueroa. Bai, hori be ondo irten da, pelota hori, eskerreko parete ikutu dau, da, bueno, bere eskerrarentzat eseukone misterio larregirik, baina ematera joan da azkenean ematera joaten zarenean bederatzitik, horrelakoak ere gertatzen dira, da ies egin dio pelotak eskutik. 5-1, orain partidua hasi besterik ez da egin, baina beti ere aldea lortzea interesgarria izaten da. Partidua apuru bat etetea erabaki dute gorriek eta urdinek ere atzeen aldi hartzeko aprobetxatu dute. Pelotaka da gutxirekin 5 tanto egin dituzte, tanto pare bat, da gero atzelariak eskerrera arrimauta. Baina, bueno, nik uste dut zuk esan da moduan hasi besterik ez gara egin, da ikusiko dugu pixka bat peloteoan, da partidua gogortzen. Hala bedi. 5-1, urdinak aurretik, eta sakea, Izagirre dauka. Atzetik ondo jaso du oraingo honetan Figueroak, berriro ere lan izaiena berari tokatu zaio, osta, eraman du, Izagirrek zabaldu, Armaolea erne ibili da, baina Ormabiko hori harrapatzerik ez dago. Ez, berriro ere, perfecto botatako Ormabiko izan da, eta horrez dago zerenik, naiz eta pelota gainean eukin, ez dago kolpea botatzerik, eta beste tanto bikain bat ikusi dugu orain. Dena klub berekoak direla kontutan hartuta, elkar ezin hobeto ezagutuko dute. Bai, hori... Jormatxeak eraman, Figueroak atzera, eta Figueroak gora, gorputza jartzeko postura berezi samarra dauka, Figueroak. Nik esango neben gorputza barik besoa, pelota jo eta gero, ez duela besoa goian bukatzen, erdibidean izten duela, eta kakotu bezala egiten duela, da horregaitik gora botatzen duela pelota. Baina Osabak, Patxi Ruizek ere antzerako postura bazuen, postura bakarrik konparatuko ditugu, Bai, Patxi Ruiz badakigu guztio zein pelotari izan da Patxi Ruizek egin duen ibilbidea egiten badu, txarto ez dago. Gutxiagorekin ere konformatuko litzateke lauzu dut. Horroz ondo iritsi da pelota horretara, orain Armaolea defentsan, Ormaetxeak atzera. Figueroak eraman, Aidez Izagirre, zabalean utzi nahi izan du Armaoleak ez zaio ondo atera. Hor bukatzen dau, esker Aidez, ez dugu ikusi, konfiantzaz dabilela, ikusita, markagailuan tartetxo hau duela, hasi dela rematean, da behintzet hartzen dituen aukeratan, aprobetzatzen ari da. Armaoleak eta Figueroak partidu bikaina jokatu zuten finalerdietan, Salaberria anaien aurka, 22-20 jokatu zen partidua, ederra benetan, Salaberria anaiak, goitzuetakoak, 19-20 irabazten jarri ziren, partidu oso parekatu izan zen, eta azken 3 tantoak Armaoleak eta Figueroak egin zituzten, 22-20. Armaolearen golea, beste Ormabiko bat, zoragarria. Da jada hirugarrena ikusi dugu, eta egizan oso ondo botatakoak, zein baino zein hobeak. Eta oraingoz,
Horti doa partidua. Izagirre errematean asmatzen ari da, eta beste atzelaria, beste bikoteko atzelaria uz batzuk egiten ari da, eta markagailuen dagoen aldea horti dator, 10-batekoa. Armauleak hor asko arriskatu du, 6:30 eskerreidez erantzun nahi izan dio sake horri, hori oso zaila zen. Bai, nik uste dut hor atzelaria laguntzearren sartu dela, baina bueno, nik uste atzelaria dela, da esen pelota txarra atzelaria egizteko ere. Txura baten ez. Bueno, agorriek atsedenaldi hartzea erabaki dute, gauzak oso oker doazela ikusita. Maika eta bat ari dira galtzen, eta guk hasieran esan dugu itxura baten norgehiagoka orekatua izan zitekeela, markagailu hori ikusita, argi dago, pelotaz ez dugula asko ulertzen. Ez itxuraz ez gertatzen da. Gauza bat da buruan darabilguna eta gero kantxan gertatzen dena beste gauza oso ezberdin bat. Beti izaten dut, gazteak dira, da urduritasunak eta horrelako faktoreak ere zer esan nahi izaten dute, baina behintzat ez gara partidu txukun bat ikusten. Ez, oraingoz ez behintzat. Lehen finalerdi baten zer gertatu zen kontatu dizuegu, bestean, Izagirrek eta Ormaetxeak, eta bita 14 menderatu zituzten, Rekalde eta Plaza. Plaza, Marcos, Joaquin Plaza garai baten titinekin botillero lanetan hainbat urtetan ibilitakoaren semea, eta hor, ez dugu zango erraz, baina beste finalerdian baino askoz hobeto irabazi zuten, eta bita 14, eta bien bitartean 12. tantoa lortu du Izagirrek luze moztuta. Bai, nik uste dute orain biparetak egingo zitulako postura ipini duela, eta txokora oso ondo, txokora hurbildu du pelota, eta atzelariak eskatu beharreko pelota zan, atzelaria bertan eguen bizkarra zaintzen, baina ez dio eskatu eta bueno, 12. Gauza handirik egin barik. Finalerdi horretan Izagirre eta Ormaetxea partidu erdi arte aurreti joan ziren, gero hor parekatuta ibili ziren 12, 13, 14 eta 14tik 22 Izagirre eta Ormaetxea. Gaur gertatzen ari den moduan, Izagirre errematean oso ondo ibili zen partidu hartan ere. Bai, Izagirre gaur behintzat nik uste dut oso ondo dabilela eta ganera pelotako ondo aukeratzen, zein sartu beharrekoa, zein atzera eman beharrekoa, eta partidu txukun bat egiten ari da. Ormaetxeak eraman, baina ez du jasotzerik izan. Bai, hor baztertu inako, eskerra soltado, baina ez da txapa gainean pelota ipintzeko gai izan. Ea ikusiko dugu orain, pelota aldaketarekin, ea gorriak ere, bueno, takadatxo bat egiten duten eta partiduan sartzen diren. Alde ikaragarria daukate urdinek eta horri buelta ematea asko kostabe hartzaile, baina asmatzen duten, lehenengo sakearekin eta gero tantoa bukatzerakoan. Nik uste pelota gorriak ateratzen duten pelota pixkat bizitxoago dela, da lurretik gehiago bibiltzen dela, bai, bueno, momentuz... Izagirre gaidez erantzun dio. Bai. Armauleak atzera eta baztertu, eta ezin eraman Ormaetxeak. Eskerrek horma ikutu eta pelotariari gorputzera etorriako pelota, eta ezin izan dago eraman, baina hori ere eramateko pelota izan da. Hor ikusten da eskerrek horma joten dau, da pelotariri gainera etorten jako, pelotaria... Gorputzera sartu zaio. Bai. 3 eta 12, gain eta berriz.
ikusi ahal izan duzue, gorrien 3. tantoa. Zumarrako aurrelariak atera du, berriro ere Aidez erantzun Izagirrek. Ordoa Elgoibarkoa, Bolea Armauleak, Figueroa. Ondo Ormaetxea, Figueroaren pelota benetan zitala, nahiko egindu hori jasotzearekin. Bolea orain atzelari gorria, txokoan Izagirrek, eta Bolea txapara. Tanto izatea merezi zuen, Bai, baina euren alde. Bai. Izan da baina besteentzat. Ondo sartu da Bolean, da aurkaria, bueno, hanketara jokaria saiatu da, baina txapa izan da. Pena, baina, bueno, guretzako ikusten gaudenontzako, behintzat gorriak pixkanaka tantoak pilatzen, eta ea ber partiduan sartzen diren. Izagirrek galdu duen aurrenekoa. Eta 6 egin ditu. Bai, galdu eta gainera izan da, bueno, Bai, atakean galdutakoa. Ez da sekulako utza izan. Hori da. Eta sakez, hau, Izagirrek eskerrez eraman nahi izan du. Bai, Baina, bueno, ez dakit, sakez egindakotzat kontatu beharko dugu. lehen esan dugu moduan, ezta? Berriro joan da, eskerrarekin kentzearren, atzelariari kentzearren, baina nik uste dut sakeak, eskerreko pareta jotzen duen sakeak atzelarien zape txarrak ez direla, da aurrelaria sartu eskero arrisku gehiago hartzen dau atzelariari utzita baino. Bai, bueno, orain pelota moderno aro honetan, pues, aurrelariak asko sartzen dira, da honek be horrela jolasten dute. Beti aurreraka, da aire bila beti. Bai, hori garai baten, orain Izagirre sartu da moduan esate baterako Bergara bigarrena, Salvador bigarrena, eta sarritan sartzen zen atzelari laguntzeko. Baina hor benetako iraultza batez ere Irujok ekarri zuen. Bai, Buruz-buruk. Ni zurekin ator, Pedro, pues, horrela hasi zen Irujo, halako batean sartzen, da gazte guztiak orain imitatzen. Bai. Bueno, Binaka beste asko ere sartzen ziren, Titin eta beste batzuk. Binakako jokoak ez dauka buruz-burukoarekin zerikusirik. Ondo Ormaetxea. Armauleak ez du gehi gozatu. Bai ostera, Izagirrek sekulako sartada eman dio. Figueroak jaso, txokoan utzi, Armaulea heldu da, baina txapapera joan zaio. Errazamar heldu da. Berriro esango dugu, baina Izagirrek oraingo honetan bebai, berak tantoa prestatu du, atzera jo, eta gero ez du larregi hormaratu, baina nahiko izan da, posturarekin kanpora bidean ipini du aurkaria, eta gero txokoan naiz eta perfecto utzi ez dio denborarik eman aurkariari heltzeko pelota horretara. Ondo heldu da, Bai. baina gero Eutzi beharreko pelota, bai. Ez da txapagainan ipintzeko gai izan. Jaso. Atzera Izagirrek. Figueroak erantzun ona eman dio. Ormaetxea, orain Zabalerantz Figueroa. Ondo utzi dio pelota horri. Bai, orain lan egitea tokatu zaie gorriei, baina bueno, lanak ere Bere fruitua eman du, da bueno, behintzat badabiz apurka-apurka lehen esan da moduan, ezta? Tanto batzuk egin dituzte, da bueno, oin ikusiko da berriro ere gorriak euren pelotakin,
beste tantu pare bat egin eskero, takadatxo bat egin eskero, hortxe, berriro... Zeita mairu. Julen Armaolea lehen aldiz ari da Figueroarekin bikote osatzen. Baina arte ez dute elkarrekin beste txapelketa jokatu. Mutil hau kadete mailara arte futbolean ibili zen, Urola taldean. Eta lehenago ere esan dizugu denetatik veteranoena dela. Naiz eta 20 urte bakarra dituen. Atzera Figueroak. Ormaetxea. Figueroa berriro. Eskerraidez. Ondo Izagirre, ea orain zer egiteko gai den, txokoan utzi. Ormaetxea. Bolea Zumarragako aurrelariak. Txokoan luze, bertan zegoen Armaolea. Eraman Figueroak. Ormaetxea. Asko arrotu du pelota hori Figueroak. Atzera Ugok, ez berak nahi zuen beste. Zabalerantz, atera zaio Ormaoleari. Ormaetxeak eraman eta Ormaoleak berriro atzera. Figueroa. Ondo atzeratu du Iker Izagirrek. Orain gantxoa. Partidua gogortzen hasi dela ematen du. Bai, hau ja daramatzate dira tanto pare bat ja pelote luzeagoak eta pelotan gehiago jolasten. Hainbeste utz egin barik. Izagirre. Armaolea. Izagirre txokoan. Armaolea arazorik gabe heldu da pelota horretara. Ormaetxeak ez du gehi gozatu. Txokoan berriro Izagirrek. Aratz Ormaetxea. Eta Hugo Figueroa. Hiru Gipuzkoar eta Nafar bat kantxan. Aukerako pelota dauka Ormaetxeak ez du gozatu eta sotamanos utz egin du Armaoleak. Bai, esan dugu, tanto gogorra jokatzen ari zirela, nik ez dakipa, igual nekearen efektua, pelotakadaren efektua baino gehiago espada izan, hor ikusten da, igual atzelariari laguntzearen sartu da pixka bat, eta pelota jauzi egin jako. Orain bai ikusi dugu tanto... Dena atzelaria entzatre erraza zen. Bai, printzipioz nik uste dut atzelariak ez eukela inongo arazorik pelota hori eusteko, baina laguntzearen, edo bueno, zeuser aurrera jokoa eramateko intentzio horrekin sartu dela, baina ez du ondo gozatu eta txapapera bota dau. 14-6. Hasieran lortu duten aldea apur bat murriztu dute gorriek, baina oraindik ere aldea handi samarra da. 8 tantoko tartea dago. Hugo Figueroak eraman. Ormaetxeak atzera. Ikusten da Ormaetxea eskumarekin sartzen denean toki asko zabaltzen duela frontoian, asko atzeratzen du pelota, da Izagirrentzat
aukera asko izten du aurrean. Ondo eraman du Ormaetxeak. Figueroa, gora! Bai, lehen esan da moduan, ez da, berriro ere nik hori nabaritu dut behintzat, ez dau besoa larregi lusatzen, da erdikakotuta jotzen duen horretan, poltsiko partean gora botaten dauz. Hor, ez dau bukatzen ondo kolpe hori, eta berriro ere atzeratzen joaten danean, altura larregirekin, gora bota dau. Eta gero gainera gorputza ere hor alboz ipini du golpea ematerakoan, eta horrelakoetan gora espadoa eskerreko hormara ia seguru. Bai, eskerreko hormatik txapa goitik, askotan arrisku hori dago, bai. Hamabost eta 6. Figueroa, oraingo hau ere, osta izan da ona. Libra dau, baina, bueno, zuk harina izango bazenu, ez dakit nipa. Eta orain Zabalean dejada egina izan du, baina kale. Guk pelota jergan esaten dugun moduan ikusteot besoa pixka bat moztu duela. Berak ere ikusi dau, birritan gora botateko arriskoa zuela, da egia esan Zabalean txarto botatakoa ez da izan, baina horretarako konfiantza asko behar da. Bai. Da markagaioan atzetik joan eskero, horrelakoetan sarri askotan behintzat txarrak esaten dire. 15 eta 6 galtzen zoazenean horrelakoak normalean txarto ateratzen dira. Iker Izagirre eta Aratz Ormaetxea sarritan izan dira bikote kide, nolabait esateko. Eta esate baterako iaz, 2025an, Oñatiko San Miguel txapelketa eta Getariekoa irabazi zituzten elkarrekin. Eta aurten Elgoibarren azpitxapeldun izan dira. Izagirrek orain ere, nik ez dakit laugarren edo bosgarren biparetak, baina orain ere oso ondo pelotak sekarren indarra aprobetxatuz, kriston gurpila emon, da hor, txapelak entzeko tanto egin du berriro ere, eta esango nuen, laugarren edo bosgarren biparetak ja sartuta dituela, ja. Bai, horretan Julen Alberdi ere maixua da, hemen frontoian jokaldi hori ezin hobeto egin ohi du, aurten kanpoan gelditu zen eta gainera Sotilekin jokatuta. Gaur Sotil, gero ikusiko dugun lehen mailako finalean arituko da. Txarto sartu dira gorriak partiduan, lartxo eginda, eta nik usteot horren pisua orain kostatzen ari zaiela. Bolea zerantzun dio sakeari Armaoleak, gero esker gantxoa Izagirrek, orain Ormaetxea, gantxoa Armaoleak, bolea bikaina! Eta Zumarragakoak sale asko ekarri ditu ontoi honetara, Bai, indituen bi eskumak bolea horrek behintzat jendea piztu du behar da, pixka bat jendeare piztea, eta egia esan bolea bikaina, bertan egonda ere esan bat erreza pelotari ekartzea. Eskuma bolearekin ikusten da konfiantza duela, saiatzen da, behin da berriz, eta bigarren eskuin bolea horrekin bigarren tantoa lortu du. 7-7.
Izagirrek Aidez erantzun dio. Berriro Elgoibarko aurrelaria, beste golea bat, orain honetan luzea. Armaoleak. Figueroa. Gozatu du bai. Amarrean ipini du pelotari. Figueroaren tanto ederra. Orain honetan bai, orain honetan pelota ederra hartu du, hiruaren pare, da hor bai gerria sartu, pixka bat besoa pixka bat luzatu, da urrun ipini du. Zazpiaren pare botegin da pelota amarrera. Bai, eta amarrean jartzea berez nahiko arazo bada atzelariarentzat eta gainera baztertu ezkero Bai, are gehiago. Hori beran meritu guztia izan da hor ez dago inongo dudarik. Armaolea luze moztu du. Txapa gainera osta. Eraman dute. Izagirre, biak ustekabean harrapatu ditu, baina Figueroa iritsi da atzetik. Hor dago berriro Nafarra. Ormaetxeak atzera. Eraman Figueroak. Armaolea. Eta ezin izan du Aidez eraman Figueroa, baina hau oso zaila zen. Meritoa aurrelariari Izagirreri eman behar zaila. Bai, Izagirre jokoan sartzen den guztietan, ipintzen ditu bestea jantzan, da nik uste dut Izagirre konfiantzaz gainezka dagoela, da egia esan gaur partidu txukuna egiten ari da. Gutxi galdu, da aukera duenen ondo bukatzen. Nik hemen idatzita daukadanak balio badu, galdutako bakarra dauka Izagirrek eta egindako 8. Bai, gaur oso partidu txukuna egiten ari da. Hortxe doa, Elgoibartarra sakea egitera. Antxa erdi-erdira. Figueroak ondo utzi dio. Armaolea sartu da. Ormaetxea. Iker eta Hugo. Aratz orain. Asep. Nik ere ez dakipa eskuma hori oso santo dagoen, zuk esandakoagaitik. Bai. Ez dio eman eta hortik eman beharra dago jasotzeko. Bai, berriro ere hanka 9 terdian izan da, eustearekin bakarrik ez du balio, pixka bat eman da aurrelaria libra bin behi da, baina ez dakit eskumarekin santu izango duen, edo... Behin eta berriz ikutzenak, hori batzutan berezko keinu izaten da, pelotarien artean, eskuaren barrualdea ikutzea eta hor igurtzi batzuk ematea, baina kasu honetan, ez dakit lar santu dauka. Ondo Armaolea, baina Izagirre hobeto. Pelota hori atzera bota eta 9. tantoa egin du, bere 9. tantoa eta bikotarentzat 20. Da ondo atzeratu bakarrik ez, nik uste dut gainera zabalerako bidean ipini duela pelota, pentsatzen ja atzelaria zetorrela, txokoa zaintzen, da atzelaria ere pasatu du. Aratz Ormaetxeak beste txapel bat lortuko du itxura baten Iker Izagirrerekin batera, bikotea osatuz. Figueroa. Behar bada esker hormatik berak uste baino gehiago atera zaio pelota hori. Bai, pelota ere irten da, lurrean
irten inda pelota, ez da, bueno, bote naturala izan da, baina pixkat gorputzera etorriako, da nik uste dut aspaldiko tantuetan ez dut oso gustora ikusten, ez dakit eskuak edo burua edo zer izango den, baina ez dut bat ere gustora ikusten. Ez. Stabil, gustora. Azken sakea izan daiteke hau. Boleaz erantzun dio Armaoleak, gero esker gantxo hori ondo jaso du, eta, bueno, partida oraindik ez da bukatu. Armaolea ondo iritsi da Zabalera, pelota atzeratu egin du, eta jartzeko astirik ere ez du izan Ormaetxeak. Bai, Boleaz lehenengo ondo, bueno, defentsatik atakera pasau da gero atzera bota duenean pelota atzelariari gainera etorriako. Nik uste dute oin saiatuko dela, zirt edo sart egiten, behintzat markagailua itxuratzeko, da ikusiko dugu, gai den tantu batzuk egiteko. Armaoleak erdira atera du. Eta txapara Ormaetxearen erantzuna. Bai, horrek azpitik etortzen diren pelotak naiz eta eskumara etorri, bai. Hortzak erakusten etortzen dira eta hor ondo sartu behar jako, hor ikusten da indarra sartu diola pelotari, baina alturarik ez dio eman da justo txapan eman dau. Armaoleak atera, eskerraidez erantzun dio Izagirrek, pelotaka da ederra Hugo Figueroarena, ondo jaso du Aratz Ormaetxeak, eta beti postura horrekin mutilonetakoan arazoa, gora espadoa, esker Orman, bai, txapati gora pelota asko joango zaizkio, horrela jo eskero. Bai, besoa eskuin orain ere, eta gorputza horrela jartzen baduzu, normalean, pelotari, norabide hori emango diozu. Erdikakotuta. Eta eskuma hori ez dago bat ere ondo. Oraingoan ere, pelota jo baino gehiago bultzatu egin du. Bultzaiten dau, frontisean jartzen du, baina ez da hori kolpe naturala ez da. Ikusten da, behin da berriz eskumako esku hori ikutzen, da ez da bat honetan. Hugo Figueroa eskerrez, eta utz egin du Izagirrek. Guk kontatu dugun bigarren utza. Bai, ondo joan da, frontisaraino, baina jauzi hilako pelota eta berak galdu dau. Hor, ondo doa pelota bila, sartzen da, pelotan azpian, baina gerriparean hartzen dau eta txapapera. Hor, gaztertutako pelota eraman du Hugo Figueroak, eta gero, utza handia, esker gantxoz, Iker Izagirrek. Txokoan ondo utzi du, baina erne ibili da Izagirre ere. Ormaetxea, atzera. Ez da oso ikusgarria izan, bai, bueno, lehen komenta dugun moduan, ez da, behintzat txapela klub berdinera joango da, batzuk posago, beste batzuk tristeago, baina behintzat txapela beraiek eramango dute. Bai, eta irabazleekin hitz egiteko modurik daukagun. Orain, inguratuko dira gugana, eta eurekin hitz egiten saiatuko gara.
Hemen daude, bi txapeldunak, Iker Izagirre eta Aratz Ormaetxea. Bueno, zorionak bioi. Eskerrik asko. Gaur, protagonista, zu izan zara batez ere. Errematean bikain ibili zaralako. Bederatzi bat tanto bukatu dituzu eta bi utz baino ez. Bai, gaur errematean asmaudet, egunak egoten dira eta nahi izatea finalian tokatzea eta oso gustora. Eta Aratzek uekoak zabalditu atzian eta horrekin ebai asko hobeto, hasi que meritua beria da. Aratz, uste dut gaur beste atzelariak, Hugo Figueroak lanak errestu egin dizkizula, ez da? Bueno, esango nean, baietz, ez da dela bere maila eman, eta bai, horrek egitxera onda, finala irabaztera errexau gara bandozko. Ez dakit hasieratik, baina azkeneko tantoetan behintzat, eskuma hori oso ondo ez zeukala iruditu zaigu. Ez dakit, zuk informazio gehiago daukazun. Bueno, sekigun justu zegoala, baina ontsa ez dakit zela hon. Hori izteu galdetu behintzat. Eta berak ere eskoen esango, esan? Ez berako ez da bezan, Eta hobeto. Bueno, alkarrekin txapel batzuk irabazi dituzue? Bai, azkenian Aratzekin, azken aldian desente aizateko atzen jolastia eta Aratzekin jolastia beti aplazer bat. Azkenian ere oso laguna da eta azkenian hori bai kantxan notatzea eta oso gustora. Bueno, martxa honetan ezin izango duzu bikote hau hautsi, ez da? Ez dakit hori ematen dago, azken aldixan gustora gabiz, eta emaitzak ematen dago mitxartian eta lagunak segitzau lagunaga, hasi que gustora jokatzeu gola. Bueno, zeuen kabuz osatzen duzu bikotea, ala klubak aginduta? Depende torneotan eta adibidez, hemen jokatzeko uste Lezamakoek izan zigutela. Gero igual apuntatu ginean udan batera Getariara, baina bestela esan iteute. Eta bueno, esan dugun bezala Aratzekin beti gustora, hasi que. Zeuek eskatuko duzu hemendik aurrera batera jartzea? Bueno, hola jartzen mozkue hobeto, eta alba lima eskatu, bai, eskatuko. 18 urte, 6 itxaropen, 6 helburu. Bueno, pelotan segitzia hori lehenengo gauzia eta hori, gora itxi alba lima. Zuek laster emeretzi ingo dituzu, egun gutxi barru. Bai, laster martxoak lauan eta nire helburua azken hilabetetan eskudatik anta nahiko justu nabil eta pixka sufritzateko atzen naiz eta nire helburua da hilabete hauetan jartzeten kontinuidadia, entrenatzeko eta hobeto ibiltzeko eta hori, lanian segitzea. Eta, orain, urrengo torneorik edo badaukazue, ala atzen egun batzuk izango dituzue? Nik bihar Zizurren dakat justo lauterdian, final aurrekoa eta, bueno, eskuak eta nahiko txegun bukaet, hasi que jungo era guztela. Eta bestela, ontsi bertan torneo gehiago ez dazkat, eta deskansatzea, rekuperatzea eta top entrenatzera. Zela moldatzen zara lauterdian? Ondo, baina ez da batzuk oso ondo ibiltzen da zela. Aurrekoan jolastu nuen azta azkenian Zumarragan, Arkaitz Muran kontra, eta bueno, galtxatuko hau zen. Baina, bueno, pelota baki bolan dala, batzutan irabazitea batzutan galdu, eta bueno, jokatzeak ingustora eta aldan hoberen jokatzera. Arkaitz Murugalare gaur egungo izarretako bata? Bai, argi dago, Arkaitz oso nada eta hori ez dugu gu deskubriutuko eta gainera txikitatik naiz ibilnez bere kontra final askotan eta posten naiz bai hori biltza maila hortan. Bueno, zure lagunak Ikerrek ez du izango behar bada gaurko txapela ospatzeko modu handirik bihar partido izan da. Zupai? Familiakin, gaur afari xauko gero, eta hor, afaldu eta aldan egin amintza zelebrau. Bale zorionak eta ekin eta jarrai. Bueno, aurrera egingo dugu, lehenengo partido honetan izandako beste protagonista bat hartuko dugu. Irabazleak ez ezik, galtzailetako bat ere hartuko dugu. Julen, hasieratik sekulako aldea hartu dute, eta horri buelta ematerik ez dago. Bai, hasieran utzin dio jokatzen, alde indigu markagaiun da hola zaila, partida atatzea. Alkar ondo ezagutuko zenuten klub berekoak izan da? Bai, entrenatutan da asko koinziditzen du baina, partidua ezberdina izatea, eta behin kantxarten dagoen partidun zaila izatea, antzematea. Ikerrek asko asmatu du errematean, eta zure atzelariak utz gehi egin ditu. Bai, ez dakit hotz hasidan edo, baina bai, hasieran utz batzuk egin ditu, alare
Aratzeke kriston partio egin du, Ormaetxeak. Partiu guztintzar domina egin du eta Ikerrek gero aukeran ukitu. Eta asmatu egin du eta ni pixka saldu eta bilinez, baina bueno. Ez da eskusa, bai kriston partio egin du eta hola xe. Hugo Figueroaren eskumo hori Lar Santu bazegoen? Bai, baina ez da eskusa, azkenen kantxa sartzen ganen, ez da eskusa. Eskua gaizki badagoa, hobea ez etortzea, baina behin partidua sartuta egon ez da eskusaik. Hemen lauro girabazin nahi du, lauro jokainea du eta hoxe. Bueno, hemen behintzat beste urte baten izan beharko du. Badaukazue orain urrengo egunetan edo asteetan beste txapelketarik? Bai, ni bihar jokatzet, Liga Baskaidea. Azkeneko, oin grupotako azkeneko partidun. Eta hoxe, hoen goze txapelketa hori daukegola garrantzitsuna, eta haber bihar ratazten dagointza partidua eta guztu. Bihar beste partidu bat izan datakoa kentzea ere ez du merezi? Bai, gaina hemen egertu dut eta hemen gau harko du lotan. Ez da, segin marko du. Bale, ba animatu eta ekin, Julen, urrengo arte. Bale, berdin, eskerrik asko. Bigarren partidoko pelotariak berotzen ari diren bitartean. Behar bada zeintzuk diren aurkeztuko dizuegu. Gorriz, Oier Ormaetxe eta Oier Elortz, bi Oier elkarrekin. Eneko Labaka eta Julen Sotil arituko dira urdinez. Oier Ormaetxe Lezamakoa, Elortz Zaratamokoa, Eneko Labaka Albisturkoa, Tolosa ondoko herri txiki horretakoa, eta Julen Sotil Betelukoa, Larraun elkartekoa. Hoi tira, lau protagonistak. Oier Ormaetxe, hauxe duzue. Herrikoa, 23 urte, metro bat eta 80 zentimetro, 79 kilo. Hor pelota astindu duena, Oier Elortz, Zaratamokoa, 19 urte. Bat 83 kilo. Esker bikaina duen pelotaria. Hau Eneko Labaka duzue. Albisturkoa. 22 urte, metro bat eta 78 zentimetro, 72 kilo. Eta bere atzeraria Julen Sotil. Betelukoa, Nafarra, 19 urte, bat 86, 88 kilo. Zan behar da, txapelketa honetan, ordezko bi pelotari daudela. Alde batetik, urdinei dagokienez, finala Asier Balerdik jokatu behar zuen, baina aurreko asteburuan Tolosan Soroaren oroimenezko txapelketa irabazi eta eskuetatik gaizki bukatu zuen, eta horregaitik gaur ez du jokatzerik izan, eta bere ordez Julen Sotil arituko da. Eta beste alde batetik Elortzek finalerdia galdu egin zuen hemen. Finalerdia ez, beste partidua galdu zuen. Bai, finalerdia galdu egin zuen Uriarterekin, 22-21. Baina
Beñat Garmendiak jokatu behar zuen urrengo partidua, eta Beñat Garmendiak besoan izandako lesio baten ondorioz Elortzek jokatu du, eta Elortzek eta Ormaetxek irabazi egin zuten finalerdia, eta horregaiti dago finalean Elortz. Horrelako gauzak sarritan gertatzen dira eskupelotan, eta neguan gehiago esango nuke. Bai, Eskuetako arazoak, batez ere. oso arrunta dira eskuetako arazoak, eta zuk esan den moduen are gehiago neguan, hotza gaitik, kolpetxarrak hartzen dira, frontoia batzuk frontoi hotzak izaten dira, da naiz eta pelotariak pentsau eskua bero dagoela, gertatzen da, eskua gaineko partea bai, baina ondo berotu barik, eta asko negua gogorra da pelotarientzat. Uriartek eta Elortzek 22 eta 21 galdu zuten Labaka eta Balerdiren aurka. Partidu ederra izan zen, eta gainera esan behar da 21 eta 19 irabazten joan zirela. Baina azkeneko 3 tantoak Labakak eta Balerdik egin zituzten, beraz, txapelketetik kanpo gelditu zen Elortz. Ormaetxerekin Beñat Garmendia lehen profesionaletan ibilitakoak jokatu behar zuen. Besoko lesio horren ondorioz ez zuen jokatzerik izan, eta orduan antolatzaileek erabaki zuten Elortz repeskatzea eta Ormaetxerekin jartzea. Eta finalerdian 22 eta 13 nagusitu ziren Ormaetxe eta Elortz, Arribilaga eta Murilloren aurka. Hasieratik nagusitu ziren bizkaitarrak, eta nafarrek ez zuten zereginik izan. Elortz atzean nagusi izan zen, eta Ormaetxe ondo ibili zen tantoak amaitzerakoan. Bueno, Ikusiko dugu. Lehen esan dugu itxura baten partidua parekatua izango zela, hor ez dugu asmatu, oraingo honetan beste zerbait ikusten dugun. espero bintzet. Bueno, pues honek ja, pelota afizionau maila jarraitzen dugunok ja, bueno, ez dugu ezer berririk deskubritzen, ez da, pelotari hauek oso ja maila punta-puntan dabiltza, afizionau mailan, da, bueno, einak dira, eta ikusiko dugu, lehen zuk esan moduan, pentsa dugu partidu gogorra izaten dela, izango zela, baina, gertatzen dira horrelakoak, eta espero orain, bueno, Oier Ormaetxe be, tarteko, bertako semea, honepe ekarreko zituen bere lagunak, familia, da kide asko, da jendeak ikusteko gogoa izango dau. Bueno, zuk ere horrelako egoerak behin baino gehiagotan bizi izango zenituen. Ez dakit, herrian jokatzeak zer dakarren? Niri behintzet, niri kalte. Kalte, nik afizionau mailan txapelketa asko irabazi ditut, baina nik herrian behintzat, ez nuen nire mailarik ematen, ez dakit bihotzarekin jolastu nolako buruarekin baino gehiago, baina nire behintzat, nire kasuan, ondo barik kalterako zan. Bueno, bai, batzuentzat behar bada, pizgarri ere izan daiteke, baina beste kasu batzuetan, presioa, urduritasuna, eta abar, sortu daiteke. Ikusiko dugu gaur Ormaetxeren kasuan zer gertatzen den. Eneko Labaka, eskarmentu ondiko pelotaria, eta 12 urte ditu dagoeneko, hainbat txapelketa irabazi ditu. Eta beste,
Eneko Labakak pelotaleku bat edo txapelketa bat kutuna badu, aretakoa da. Bosbider irabazi baitu. 4 aldiz Telletxearekin eta beste behin Aldaberekin. Gaur egun profesionaletan dabilen Joseba Aldaberekin. Da bai, eta aipatzeko beste datu bat, ezta? Eneko Labakak dituen urteak, ondino sasoi honeko pelotaria, baina ja afizionatu mailan ez da horrelako adineko pelotari asko ikusten. Oso gaztetxoak beste guztiak, eta Eneko Labakak, igual 10 urte kentzen dizkio urrengoari. Batzuri bai bintzat. Oier lortzi gehiago. Oier lortzek 19 urte baino ez ditu. Eta Eneko Labakak 32. Gaur egun afizionatu mailan dabiltzanen artean behar bada zaharrenak hauxe, Eneko Labaka eta Endika Uriondo izan daitezke, seguro asko. Sarrago beste bat badau aurton. Edorta Biloa ere bai, Edorta Biloa, hori dana baino sarragoa. Bai, 39 egingo ditu aurten, uste dut. Bai, edo 40 aurten. 40 aurten, da, Bizkaiko txapeldun geratu da. Ormaetxerekin. Hori da, bai. Aurten. Bai. Baina hoiesek zarrenak, nik uste. Bai. Baten behar badaztuko zaigu, baina... berriro, bi epaileak, herrikoak. Eta... txistularia eta lau pelotariak. Ea Angel Mari Peñagarekin hori jaramon egiten dioten eta gogoz eta gogor jotzen duten pilota. Oraingo honetan ere sakea gorria izango da. Sakea beti lehen sake izateare bere abantaiatzua izaten dau, da ikusiko dugu kasu honetan zein pelota mota edo zer ateratzen duten gorriak. Bi atzelariak Baikorekin ari dira entrenatzen. Elortz eta Julen Sotil. Horrelariak orain Ormaetxek, aurten 24 urte egingo ditu. Eta horretarako garaia joan zitzaion Eneko Labakari. Nahiko meritu dauka gaur egun lana eta pelota uztartzearekin ere. Ordo basak egitera Oier Ormaetxe. Eta Sotilek lehenengo sake hori ezin izan du eraman. Bai, bera galdutakoa, hori esan daiteke, ezta? Bai. Azpitik etorriako pelota hori,
baina eskerreko pareta ondo ikutu dau, da horrek behintzat onelako, maila honetako atzelari batentzako behintzat, ez eukon ezer. Sake segindeakotzat baino gehiago, Sotilek galdutakotzat. Ezin izan du gorputzutik atera. Ezin izan du gorputzutik atera. Bana markagailuan. Pelota behintzat, pelota berdinarekin jarraitzen duri orain Enekok ere, berarekin jarraitzea Erabaki du, bai. bai. Eneko Labakaren sakea, luze izan daiteke ez barruan. Atzera Sotilek, indartzu. Elortzek ere ondo, Labaka ez da usartu. Sotil. Aide Sormaetxe. Zabalerantz, orain. Sotomanos, kanpora joan zaio, Eneko Labakari. Bai, kale indau. Kolpea tira dio, baina txarto jo eta Zabalera bota dugu pelota. Hor duzue, Albizturko aurrelariak egin du nutza. Bita bat. Ormaetxeren sakea. Atzera Ormaetxek. Sotilek ondo erantzun. Elortzek eraman. Labakak ireki. Boleaz, erdi utz egin du. Orain Sotil. Hortxe Beteluarra. Ormaetxe. Labakak zabaldu. Ormaetxe ondo heldu da. Sotilek atzera, goia justu libratu du. Bai, oso altura asko eman, baina eskerra sueltu eta asko atzeratu dau, eskerrarekin. Berriro aukerako pelota dauka Sotilek. Elortzek eraman. Labakak txokoan. Bigarrenean izan dela adierazi dute, bi epaileek jaso dute besoa. Bai, ondo hier, hor ikusiko dugu, hor ikusten da, baina nik uste dut bigarrenean izan dela. Bai, duda barik, bai. Ondo Eneko ondo ikusten dut eskerrarekin sartzen denean be, pilota ondo zabalduz eta oier bere tokitik kanpo ateratzen dau. Errimatatzaile fina da, Eneko Labaka. Sake horri erantzun hona eman dio eta berriro txokoan utzi du Eneko Labakak oso ondo. Bai, Elortzek zeuzer gehiago egiteko pelota zuen, baina aurreko batean itxu du eta horren Enekok ez du parkatzen. Eguna duenean Eneko ere oso trebea da eta esker gaintzu hori zein txokora, zein Zabalera oso ondo menperatzen du. Hainbat txapelketa irabazitako pelotaria da, lehenago esan dizuegu Laudion marka daukala, 5 aldiz irabazita txapela, baina beste hainbat ere. Sotilek jaso, keinu egin eta Elortzi utzi dio. Sotilek eraman. Eneko Labakak atzera. Elortz. Hasiera honetan behintzet, pelota bana galdu dute atzelariak, baina printzipioz nahiko ondo peloteatzen, altura eman dez frontizian pelotari, da
oso ondo hasi dira nik uste dut, ondo hasi dira atzera biak. Elortzek indartzu azindu du pelota. Sotilek jaso, aire sartzea erabaki du Ormaetxek. Labaka erne ibili da. Atzera Elortzek. Sotil ondo. Gantxoa Ormaetxek, Eneko Labakak eraman. Sotil hor da. Bolea Labakak. Orain Zabalera, oso ondo, eta tantoa. Eneko Labakaren hirugarrena. Behin eta berriz izatea da, baina nik uste dut hor Oier Ormaetxe pelotara heldu dela, baina kontrakantxako aulkien beldur horregaz, ez dau kolpea hor heltzen da, baina ja jende gainean dago. Eramateko moduko pelota zen, Eraman beharreko zen, bai. Labakak aterako du. Hortxe, sake luzea, eskerrerantz, ondo erantzun dio. Bolea hori jaso, eta gero atzelariari lagadio Eneko Labakak. Sotil, ondo. Ormaetxek txokorantz. Labakak Zabalera, ona izan da, pasatzen utzi dio Ormaetxek, baina ez, barruan izan da, eta pelota zuzenean jente artera joan. Bai. Bertan egon da, pentsatu kalera zijoa la pelota hori, baina ez ona izan da. Eta berriro esan dakoa. Ona asko haitik, gaina. Bai, ez eguen inongo sentimetro gutxienez. Inongo dudarik pelota horretan, da pelot biak zain egon hor, ja ez eguen ezer egiterik. 20 sentimetro behar bada ez, baina garbi izan da. Da gero hor ikusi duzue, nola joan den zuzenean, jende artera eta horrez dago pelotariak ez dago aseginik. Eneko Labakak txokoan utzi, eta beste tanto bat egin du, hor traba pizka bat ere egin dio Ormaetxeri, baina ez zeukan hortik alde egiterik. Ez da nahita izan, txitxakean jotzen dau justo, Eneko gana etortzen da pelota, saiatzen da Eneko libratzen, baina epaiak ez dute bueltarik emon, da hor ez dago beste ez da baidarik. Bere asmoa hor txokoan ustea zen, eta frontisak eta eskerreko hormak bat egiten duten gune hori jo du, eta horregaitik atera da Zabalerantz. Sotilek atzera. Eta eskumaz, Elortzek utz. Bai, nik uste dute momentua dela gorriak denboratxo bat eskatzeko. Utzartea eskatzeko, eta eskatu dute. Bai, baitu. Edorta Bilbao, lehen aipatu dugun pelotaria eskarmentu ondikoa, eta orain jokatzen ari dena, hori dabil Ormaetxe eta Elortzen aholkulari moduan, eta hor dago, batez ere Oier Ormaetxeri zer egin behar duen esaten, eta markagailuan alde pizka bat lortu dute urdinek, 7 eta 2. Bai, behar bada nik uste dute Oier agortu dela esan die epaileak, Markel Zabalak, eta berriro jokoari ekingo diote lau mutil hauek. Eneko Labaka ateratzera. Ordoa. Bolea sartu da Ormaetxe, eta beste bolea batekin erantzun dio Labakak, eta beste tanto bat. Bai, goitik berako bolea bikaina. 8 tanto dituzte urdinek, eta horietatik 6 Labakak egin ditu. Bai, ere sinatzeko bolea, horrelakoak egiten zituen goiti berakoak, txokora botata. Eta Elortzek egindako 2 akatzekin, hortxe daude.
urdinen 8 tantoak. Labakaren sakea, oraingo kantxa erdira, eskerrarekin jaso, Labaka kantxo ederra eta beste tanto bat, jente artera pelota, ondo jo eskero, hemen aurrelariak ez dauka astirik. Ez, naiz eta bertan egon, eta egia esan, Enekok bikain gurutzatzen duela, ez bakarrik gurutzatu, baizik eta velocidadea ere sartzen dio pelotari. Laizter joan da pelota hori jente artera, baina oso pelota noblea zen. Bai, eta gainera, danetarako astia izan du. 3 eta 9. Eskertuko zuten gorriak, bueno, Bai. oparitxo hori, orain, eurak sakea, da, ikusiko dugu aber. Eneko Labakak bolea zerantzun dio eta bolea ona gainera. Ormaetxe katzera. Elortz. Eskerraidez bata eta eskerrera zabalduz bestea. Pelota hori barruan da, ez eta erdi utz egin duen Sotilek. Ormaetxe, Larri Samar, bolea Labakak, Sotil, ez du gehiagi gozatu, Ormaetxe katzera. Sotilek jaso. Elortz oso ondo. Sotil, berriro Elortz. Labakaki zabaldu. Berriro ere zabalerantz Labakak Ormaetxek eraman. Sartzeko keinu egin du eta Sotilek beste utz bat eskumera egin. Berriro lehenko gauza bera. Bai. Ez dakit pentsatzen duen pelota gehiago irtengo duela edo zer, baina berriro dazkenean horrelako utzak besteen tantoa izatez aparte, pues atzelariak konfiantza galtzen dau. Lehengoaren moduan jodu. Berdin. Atzamar puntekin. Da horrelakoak oso onak izaten dira konfiantza galtzen joateko. Bai. Are gehiago adin honetan. Hierro Ormaetxe. Sotilek eskerrarekin ondo eraman du sake hori. Orain, eskumarekin estabil, konfiantza askorekin azkenengo tanto hauetan betelukoa. Atzera, Elortzek, ondo. Sotilere orain hobeto. Eneko Labaka, pelota arrotuz. Elortz. Eta Sotil. Orain bai. Altura eman da, ondo libratu dau frontizean. Labaka, Ormaetxe, honek ere ez du gozatu, Labakak bai, asko atzeratu du, eta gainera baztertu egin zaio, baina eskertiak beti ere abantaila dauka. Sotil, Ormaetxe, Labaka, luze moztu, Sotil, esker Aidez, Ormaetxe, zurribili da, Labaka, bolea, Ormaetxe, berriro Labaka txokoan, tanto izango da, bai, tanto da. Oso ondo engainatu du. Oso ondo Eneko berriro ere, nik uste dut hor, tikitaka horretan gaur momentura arte behintzet gehiago izaten ari dela, eta oso ondo txokotik txokora pelota utziz, oier saiatu da, baina ezin izan du ezer egin. Hortxe, Zabalerantz zijoala harrapatu du, eta horman kolpe txarren bat hartzeko bildurra ere bai. Nietako Enekok momentura arte bintzet eskerrarekin hartzen duenean pelota ondo zabaltzen du eta hor egiten ari da min asko. Zabalean zeintxokoan, bi gitara berdin
botatzen baitu. Sotil. Elortzek, kantxa erdira. Sotilek jaso, bolea sartzea erabaki du Ormaetxek. Labakak ez du gehiagi gozatu. Ormaetxek bai. Bolea Labakak. Berriro ere bolea Albizturkoak. Orain Sotilentzan txanda da. Ondo. Nafarra. Ederra. Elortzen eskerkada hori. Eta Sotilen erantzunare ona. Berriro Zaratamokoa. Eta orain Beteluarra. Ormaetxek keinu egin eta utzi egin dio. Labaka. Ormaetxek zabaldu. Berriro Ormaetxek, baina bertan zegoen Labaka eta Ormaetxek kanpora. Bai, Egin du. ondo zabaldu dau, baina Enekok pelota batu, da gero Ormaetxe zabalera bilatzen zijoan beste behin eta berriro, baina kanpora ies egin dio pelotak. Ez daki zabalera edo atzera joteko asmo zuen, baina kanpora. Kontua da, kontrakantxara bota duela. Hori da. Gaizki jo du. 11-4. Da, hasierako aldetxo honek gero jatea asko. Erreakzionatu du. Elortzen pelotaka ederra. Sotil. Elortz, irekiz. Labaka, atzera Ormaetxek, Sotamanos, Sotilek. Elortzek atzera. Golea Labakak, ondo jaso du Ormaetxek, berriro txokoan. Sotil orain. Ormaetxeren gantxoa. Eneko Labaka prest. Berriro oso ondo. Ormaetxe. Labaka horre itxi eginda, baina eskerrera sartu zaio eta ezin eraman. Oso ondo kasu honetan Oier, berak tantoaren sama hartunde, ondo eskerrarekin, anguloak zabaltzen, frontoian, da gero eskuin bolea horrekin oso ondo bukatu dau. Tanto honetan nik uste dut partiduko Oierren tanturik onena izan dela. Da alan da guztiz Enekok ere oso lan ona egin dau. Urdinari tanto egitea kostatu egiten da. Bai. Bai, hor Orman sartu da pelota hori eta horrek sortu dizkio eragozpenak aurrelari Gipuzkoarrari. Bizkaiko bikotearen 5. tanto izan da hori. Ormaetxeren sakea. Sotilek eraman. Oso ondo gainera. Elortz. Eta Sotil. Berriro oso ondo Zaratamokoa. Sotil ere bai, barruan da. Eneko Labakak eraman, naiz eta txost egin duen pelota horrek. Orain ikusten ari gara Elortzen nik uste dut partiduko momenturik onena. Bai, bai. Tanto pare bat daroa ja agintzen. Eneko Labakak Sotamanos sartu behar izan du hor. Baina hori aurrelariak aprobetxatu behar du. Oier larri ibili da hor ere. Labaka ez da ausartu sartzen.
Sotil. Eskerrarekin ondo atzeratu du. Ez du bat ere gozatu Labakak. Oier Ormaetxek bai. Sotilek jaso. Elortzek atzera. Amarretik oso ondo Sotil. Oso ondo. Ez zuen askori behar horrek goiko txapara joateko. Tanto luzea. Atzelarien arteko norgehiagoka ikusten ari gara. Aurrelariak pelota goitik nola pasatzen zaien ikusten ari dira. Eta orain eskerreko Ormaren gainekaldera bota du pelota hori Sotilek. Galdutako laugarrena. Zuk esan moduan, oin ikusi dugu atzelarien lana, biak, da nik uste esan moduan ontxari dela Elorz, tantu pare baten agintzen, gehiago agintzen da Oierrek ere, frontizitik hurbilago hartzen du pelota, da hor egon daiteke gorriaren gakoa. Pizkat Elorz gozatzen hasten bada, Elorzek oso kolpe bizia du eskerrarekin bati bat, da ikusiko dugu, baina momentuz Lauran lana paregabea. 6-11. Nahiko Labaka eta Julen Sotil. Nahiko Labakak Biarritzen jokatutako munduko txapelketa ere irabazi zuen. Hain zuzen ere, Joseba Aldabelekin. Horrez gain, beste Errenterin Zumarragan, Soroa txapelketa Tolosan, eta abar, irabazi ditu. Iaz, Joaquin Plazaren oroimenez egiten den txapelketa, Beñat Garmendiarekin batera galdu egin zuen, Perena eta Lozaren aurka. Eta Julen Sotil hor pelotarekin, orain Ormaetxeri eman dio, sake atera dezan. Sotilek eraman, Ormaetxek sarri egiten duen, atzera. Sotilek ez du larregi gozatu. Labaka eta Ormaetxek atzera. Sotil bai, orain aspalditxo eskumarekin gozatzen, da Bai, lehen bi pelota galdu ditu ezer ez zutenak. bai, da orain ondo. Ari da, Hau oso zaila zen eta ondo jaso du. Atzera indartzu Elortzek. Eta eskerrez jarri da hor ere, ez dakit. Eskumarekin baina konfiantza gehiago daukanun bai. indar handiko pelotaria da, eta sorbaldetan ikuste zaio, ze sorbalda... Eta gora, orain, horri bili dira bi atzelariak, zeinek atzera goio. Bai. Eta azkenean Elortzek oso gora bota du pelota hori. Esan dugu, Elorz ari dela jotzen, baina bueno, daukon gaztetasuna eta joarekin, noizpenka horrelako pelotaren bat joatea ere normala da. Egin beharreko gauza dira horrek, hain gaztetan, eta ez asko gaiti, baina gora. 12-6. Labakak aterako du. Atera du. Lorte eskerrez, bikain. Labakak txokoan, eta ia boterik ere ez du egin pelota horrek. Oso ondo sakea, ez du guztiz libratu Elortzek berak ere, baina ez zen erreza, eneko iruterdian zegoen, da oso ondo itxi du txokotik txokora hori ikusten da, pelota hilda. Oso ondo eneko. 13-6.
hobeto egiterik ez dago. Ez, oso ondo. Orain kantxa erdira, sakea, ala ere eskerrez sartu da Elortz. Bera, eskertia baita. Eneko Labakak orain honetan oso goian hartu du. Eta Bai. txapapera joan zaio. Bai, ikusi dau txokoan min egiten ari dela, da ja baditu bost hartuak txokoan, da orain ere gauza bera egiten saiatu da, baina oso goi hartu dugu pelota. Bai, gaur zetorkion, hor salto egin behar izan du, behintzat hanketariko bat jaso, eta horrela gorputza apur bat desarekatuta dagoenean errematea behar bezala egitea, oso zaila da. Bai, Hor, asko hanka baten gainean egin du. asko bajatu dugu pelota, bai. 7-13. Sotil, eskerrarekin ondo. Lortz, Oso pelotakada ondo. ederrak, Oso ondo. jotzen ari da Zaratamokoa. Bai. Ormaetxe ez da sartu. Pelota hori barruan da. Elortzek atzera. Oier Ormaetxe sartu da, baina utz egin du. Utz handia. Bai, Ez dakit bi gauza esote dituen batera pentsatu. nik uste dut hori esatera ni joan nire bai, gantxo bila ziguala, bai ikusi dago eneko zabaltzen ari zela, da nahi izan duela txokoan utzi, baina azkenean horrelakoak ere gertatzen dira. Hainbat gauza buruti pasau eta azkenean pelota normalean txapapera. Bai, utz handia egin du. Bai. Ez dakit. Lehenengo behar bada gantxoa jotzeko asmoa izango zuen, gero txokoan ustekoa, eta azkenean ez bata ez bestea. 14-7. Sake oso luzea, eta bikaina, erantzuna ere paregabea. Eta orain gantxo ederra, baita Ormaetxeren pelotakada ere, Labakak atzera, tanto polita ikusten ari gara, erdi utz, Sotilek, eta eskerrarekin, asko sobetu ikusten ari gara Nafarra, eskumarekin Bai, baino. gaur behintzat konfiantza gehiago ematen du eskerrarekin, altura gehiago, libratuz gehiago, eskumarekin noizpenka jauzi egiten jako pelota, da nik uste dut berak ere badakila hori, da horregaitik saiatzen ari da eskerrarekin. Txokoan, erabat engainatu du. Ormaetxe, zabaleran zabiatu da, eta txokoan ezin hobeto utzi du, kasu honetan, dejada eder horrekin. Bai, pausu bat eman du Oierrek zabalera bidean, da pausu hori eman duenean, azkenean pilota galdu du, biztaz pelota galdu du, eta oso ondo berriro ere, eneko oso ondo. Nik uste dute ja tanto sorta izango ditula enekok eginda, eta ez bakarrik eginda, gero defentzan aritu behar denean ere oso ondo. Ormaetxe, txapara. Bai, hor txapara Ormaetxek, hori esen galtzeko pelota, Nik uste arriskatu egin duela. bai, arriskatu egin behar du, markagailu hau ikusita, baina Urruti samar zegoen. bai, 18 eta 8. Orain aidez erantzun dio sake horri. Zabalera gantxoa Labakak, Ormaetxek jaso. Eta hor da Elortz. Sotil. Ormaetxek esker gantxoa Labaka bertan zegoen.
Sotilek moztu. Ormaetxek atzera. Berriro ere, Sotil, eskumarekin, bai, ez du konfiantza askorik ematen. Ez. Hor izan ditu pelota pare bat dominatzen pasatzeko, baina bata gainera bestea labur antzean, da ez du gozatzen eskumarekin. Zabalera orain bolea Labakak. Sotil. Ormaetxe. Atzera. Boleaz bi hormakoa. Zabalean utzi. Ormaetxek eskumarekin jaso ezin. Pelotari zena erakutsi du hor Eneko Labakak. Pelotari zena. Bai. Gaur Eneko oso ondo, ez dakit, esan dugu, aspaldiko urteatan txapel mordoa dara matzaia afizionaun mailan, baina gaur ere nik usteot lauretatik bera aipatuko nuke pelotaririk onena. Bai. Momentura arte behintzat. Ez dut uste horretan inork zalantzarik izango duenik. Eta hori, Elortzek hainbat momentutan dominatu duela kontutan hartuta. Bai. Sotilek ondo. Labakak txokoan, Elortz iritsi da eta zabaldu egin du. Sotil ondo. Ormaetxe, atzera. Sotil. Berriro ere betelukoa. Orain Zaratamarra. Labaka. Ormabikoa egingo zuen keinua egin dio. Eta engainatu egin du kasu honetan Eneko Labaka Ormaetxek egindako bigarrena Lezamarrarentzat. Bai, orain roska antzeko horrekin efektotxo horrekin txokotik txokora oso ondo hier. Orain arte be saiatzen ari da, baina Eneko hain sendo ikusten da eta hain ondo bukatzen ari da, pues ezin duela gauza larregirik egin. Bai, maizutasunez ari da tantoak amaitzen Eneko Otaño. Hortxe duzu. Eta gainera, ez dakit, Ormabikoa esote duen egin nahi izan, Eneko Labakak hor pelota horretan. Iritzi da, baina nik ere eskerrarekin ipurdi apurbe zabaldu eta nik usteote, bai, esala bakarrik pelota eramatera joan. Zabalera atera du orain oso ondo, eskumarekin justu dabilela ikusita, baina ondo ibili da kasu honetan Sotil. Elortz. Oso ondo Sotil bera ere. Sotil atzeko lanetan eskumarekin ondo dabil. Nik uste dute arazoa ditula... Txarra. Bai, gora. Honetan eskerreko hormako goiko txapa edo arrastoa jo du. Sotilek galdutako 6. Dominatzen pasatu behar denean aurreko pelotak, gozatzeko pelotak hor du gaur behintzat bere unerik eskasenak hor dira. Atzetik ondo. Bueno, biziri daude gorriak, oraindik markagailua ez da batera proposa, baina biziri daude eta azken momentu arte lanean jarraitu beharko dute. Eta Bilbao, Oier Ormaetxeri eta Igor Oier Elortzi aholkuak ematen. Oier saiatu da orain ere ikusita atzelaria eskumarekin ez dagoela oso gustora Zabalera ateratzen, baina aurrerantzean ere horrelakoak egin beharko ditu. Oier Elortzen aita, pelotari profesionala izan zen, hainbat urtetan, 15 bat urtetan bai, presasunia zen, da jolas nahi ibili zen. Eta nik pelotan, betaurrekoekin ikusi dudan pelotari bakarretariko bat, edo bakarra izan zen, erroz. Gaztetan behintzat, betaurreko eta guzti jokatzen zuen.
Oier bere semea txapelketa onak irabazita dago, esate baterako 2024an Antiguon izan zen txapeldun, gaur egun profesionaletan dabilen Xabier Rekalderekin, Diario Basko ere irabazi zuen, iaz hementxe bertan Uriarterekin txapeldun izan zen, baina beste mailan, gazte mailan. Pelota hori oso zaila zen, baina Eneko Labakak bikain jaso du, Sotil, Eneko Labaka txokoan berriro, eta Ormaetxek ezin baztertu egin zaio pelota hori, Bai, eta 20. tantoa urdinentzat. bai. Berriro ere, Eneko pelota hartzen duen bakoitzean, Bai, amaitzen jakitea horixe da. bai, arrisku askorekin, gaur oso, dena bikain egiten du, dena bukatu, defendatu, orain ere esan bat ere erreza, Oier bera ere bertan zegoen, baina oso ondo botatako izan da. Eneko Labakaren sakea. Eta sake horri emandako erantzuna, Txapara Oier Elortzek, galdutako laugarrena, Zaratamoko atzelariak, 21. tantoa urdinentzat, eta hau erabakita dagoela esan daiteke. Bai, jokoa ikusita urdinaren sendotasuna eta gorria ja pixka bat burumakur. Eta 10 sakeari erantzun hona eman dio Elortzek. Txokoan beste bat egin nahi izan du. Bai, Partiduari amaiera ezin hobea emateko Labakak, baina ez zaio ondo atera kasu honetan. bai. Galdu duen 3. Hau ere txapapen joan dalako, bestela ez dakin ipa, esen irtengo atea hunditik esaten den moduan. Bai. 11 eta 21. Sotilek ondo eraman du Ormaetxeren sakea. Gero esker gantxo ere bai. Eta ezin Sotilek Ormaetxek egindakotzat kontatu behar da hau. Bai, oso ondo. Dena. Baina orain ere Ormaetzek zer egin behar izan duen, ze gantxo eta alan da guztiz Eneko berriro pelota ekarri, da gero buruz gain egin dio atzelariari, baina zer egin behar duen tanto bat urdinari sartzeko. Julen Sotil hor pelotarekin, eman dio Oier Ormaetxeri, eta honek beste sake bat egingo du. Hortxe doa. Eskerrez erantzun dio Aidez, bi Ormabietara, mostu orain, beste Ormabiko bat, baina Aidez Labakak, atzera Sotilek eskerrarekin, Elortzek jaso, atzera Sotilek, Elortz, atzera Sotilek, Ormaetxek sartzea erabaki du, Eneko Labakak mostu, bolea orain albisturkoak, ireki Lezamarrak, atzera Ormaetxek. Sotil. Boleaz gehiagi gozatu gabe Labaka, atzera Ormaetxek. Sotile jaso aukerakoa, baina ez da sartzen ausartu Ormaetxe. Sotil, erdiut, Eta tanto, frontoiak egindako tanto hori. bai. Horrek ere balio dau. Jagi oso txarra egin du, eta 22. Bai, 22 eta 12.
hor koskaren bat edo xeusera raro egin dau, da, bueno, horrek ere balio dau, eta hogeita bigarrena. Sotilek egindako bakarra, izan da. Bueno, ea irabazleak askar-askar harrapatzen ditugun, eta gero sari banaketa izango da hemen. Hemen ditugu bi irabazleak, Soriona mutilak. Eskerri asko. Bueno, eneko, beste batzutan esandakoa, mikrofonoa tartean ez dela esandakoa, ez dizut esango? Bai, egi esan presio puntua baneken, torne honekin, honek sartzen ziten presio puntua, baina, bueno, egi esan oso gustoa, eta bai, zesan bezut, oso gustoa. Gure kontuak oker espadaude, 14 tanto egin dituzu. Bai, banekin hor aurren aukerak eukitako atrebituta jokatu behar nula. Egi esan atzelari kiston pila launduet, egi esan askotan domina hori bai, pelota zail asko eutxi, eta hola errezagoa da tanto egitea. Julen, partidu ona egin duzu, baina 3 pelota joan zaizkizu eskumarekin, ezer ez dutenak. Bai, behandu iritsitakoak izan dien nik ustez, oso aurren izan die galdutakoak, da oso nik uste behandu iritsen ezelako, da horretik bota ditut. Baina, bueno, eskuetako arazorik eta ez? Ez. Esku kongi, da honen launtzaz, atea du partidua. Bueno, antolatzaile izan urrengo urtean finalerako deitzeko. Bai, hola jolastuko, la ostra, enun espero. Txapelketa jokatu zenuen eta kanpoan gelditu zinen. Bai, Julenekin galdu nun, da balerdik eskuek gaizkizula, da deitu da guztua atorriko nintzela, da bai da, irazi da etxea guztua. Bueno, eneko, zu txapelak irabazten ohituta zaude, 32 urte dituzu. Ez dakit, pelota zaletasuna izango da bultzatzen zaituena jarraitzeko, ez da? Bai, dudik gabe ez, ja 32 urtek dieia, ja bestoriotan lehen urtek esaten zen itun da, oaindik, da oain ja itzea, ostia, ire gora esate jate, eta bai, notatzea, nik enotatzet, bizi aurrei joa, geho pelotak gore denboa, tarte gutxi gore eukitzezu, baina hemen gogoa alin badau eta saiatzea alin bazea, lehenago behan dugu atea iteie bai, txapela. Lana eta pelota uztartzea lan zaila da. Bai, ez da erreza. Azkenen urtegine, hoxe, lehen gurason menpe eta zea da, denboa errezago ateatzen zenun. Baina hemen, frontoia disfrutatzea atea behar da, ni oaindi disfrutatzen nahi naiz, eta irauten oaindi pixkat. Bueno, Julen, zu oraindik gaztea zara, 19 urte dituzu, baikorekin zabiltza entrenatzen, ze itxaropen? Bueno, hoi ikusikoa, oandiken lan handie dau area iritsena bet iristeko, amets bat izango zen area iristea, gu hemen seitu gau lanen, afizionatu mailan da partidoak irazten da txapelak bai. Bueno, gaur bat gehiago daukazu. Sorionak, ospatu, ez dakitzuk ospatzeko modurik izango duzun bihar ere uste du partidu bat daukazulata. Bai, bihar beste partidu, baina bueno, aldana ingo deu. Txapela hau dedikatu nahi diot batez hasierrei, bakit animo eman nahi dizkio, ze ez da erreza final bat ustea, eta eskerrak eman atzelari indartsu honei. Oso ondo, hori da gizalegea. Bueno, Soriona bioi eta ospatu alda neurrian. Eskerrik asko. Sari banaketa hasi da. Eta sari banaketari ekingo diogu guk ere. Izagirre eta Ormaetxea txapeldun Gazte mailan
22 nagusitu dira Armaolea eta Figueroaren aurka. Hortxe dituzue, bi gipuzkoarrak. Aurrelaria Elgoibarkoa, atzelaria Bergarakoa. Jose Orkiola, Euskal Telebistako kiroletako zuzendaria eta Inigo Ortuetxe Bizkaiko Pelota Federazioko presidentea aldamenean direla. Eta lehen mailako pelotari dagokienez, bigarren azpitxapeldun gelditu direnak, Arnaetxe eta Elortz, Bizkaiko bikotea. 12 tantotan gelditu dira bi gazteak. Bueno, hortxe, txakolina eta oroigarri hoiek. Iker Amarika eta Ignacio Randonea eurekin batera. Eta txapeldunak Eneko Labaka eta Sotil txapeldun. Zumako pelota elkarteko presidentea den Jaime Uriarte eta herri honetako alkate den Jonander Aurrekoetxea izango dira txapelak eta txakolina emango dizkieten. Txapelak eta garaikurrak ez ezik, esaman beste erabateko oroigarriak ere izaten dira. Eta horiek ikusiko ditugu, Laizter. Hain zuzen ere, urtero utzik egin gabe, herri honetara etortzen diren Eli eta Julio ere, omendu nahi dituzte. Pelotaririk onenintzako sariak ere egongo dira. Pelotari onena, Eneko Labaka, Tarsi eta Martzi, frontoi honetako taberna hainbat urtetan eraman duten senar emazteak izango dira sari hori emango dietenak, horze duzu, Martzi eta Tarsi. Eta ez dut uste pelotari onena zein izan den inork eztabaidatuko duenik. Gaur behintzatez argi geratu da gaur, danean, gaur kriston espektakuloa emon dauenekok, zein defentzan, zein atakean, lagunari lagundu, aukerako pelotak aprobetxatu, da gaur oso partidu orokorren hartunda kompletua jolastu da. Eta oroigarri hori, kuadroa, Jaime Uriartek emango die Eli eta Juli hori senar emazte hauek. Astero, txapelketa dagoen bitartean, bariku edo ostiral guztietan, etortzen dira ona, erromotik areetakoak dira. Eta osasunez makal samarri biliarren, aurten ere, ez dut uste utzik egin dutenik. Hortxe, Julio eta Eli, pelota sale apartak. Hortxe euren kuadro eta guzti, hortxe dituzue, Eli eta Julio, pelota sale finak. Merezitako paria. Horrelako behar ditugu. Bai, merezitako paria. Bai. Eta orain, Patrick Bilbao txistularia eta Mikel Albizu dantzariak euren saiotxoa eskainiko digute. Lezamako pelota
txapelketaren 76. ekitaldi honi amaiera emateko. Lesamako txakolina, txapelak, garaikurrak, dantza eta musika. Bueno, aurtengo txapelketa amaitu da, eta txistulariak eta dantzariak ere euren soldata ondo irabazi dutela esango genuke. Bai, gaur
oso ondo, joan da dana, bueno, igual lesama tarrantzat, igual ez da egun aproposena izan, bertako semea galdu duelako, baina nik uste dut dana frontoia jendez lepo, txistulari, dantzari, bertzolari, bai. danetik izan dugula, eta bueno, pues, a ber, urrengo urtean gehiago egiten dugun. Ba, hauxe eman du, aurtengo txapelketak eta dagoeneko pelota elkartekoak 77. ekitaldiaz pentsatzen jarrita egongo dira. Hortze dituzue txapeldunak Izagirre eta Ormaetxea Gazte mailan, Eneko Labaka eta Sotil lehen mailan. Honen bestez, gure agurrik beroena Lezamatik. Ondo izan. Agur.